dan hori, eta lehela betiko modun eskerrak emon gaurko prentzaurreko deialdi honetara etortiarren. Bueno, gaur dakizuen moduen 2022ko aurrekontue onartu dugu osoko bilkuran, eta 2022ko aurrekontu horren aurkezpena eitzera gatoz. Bueno, 2022ko okingun aurrekontue, Bermiotarroko okingun aurrekontu, 23.912.000 eta 52,72 eurokue izango da. Hau da, aurrekontu bateratue. Zer da aurrekontu bateratue? Bueno, udaleko eta beruala Soziade Anonimoko aurrekontuek bateinze, Bermiotarrok okingun diru kopuru guztize. Hain zuzen be, udalerako 23.900.000 partideko okinguz, eta berualan okinguz 561.180 euro. Hortik, urteten dau, aurrekontu bateratu honek, 23.900.000 eta 52,72 eurokuek. Bueno, esan dako moduen, gaur osoko bilkuran onartu da aurrekontu hau, eta ni pentsatzen dut garrantzitsue dela apurbet kontestualizetie aurrekontuen nondik norakuek, batez be, bizidogun egoeriek zuzeneko eraginedako lakon aurrekontu proiektu honetan. Urtebete eta 9 hilabete luze diez ja, COVID heldu jakunetik eta pandemi egoera honetan bizitzen gauzenetik, eta horrek, danotakigu moduen, zuzeneko eragin okin jau geure egunerokotasunien, horrek aldaketak eitzire ekarri dozkulako, aurrekusitze oken dizen ekintza batzu bertan bera itxi behar izan dugu zelako, beste gauze batzuk erreforza behar izan dugu zelako, eta horrerik ganera gehitzu bitzagu, pandemizek berak, zuzeneko eragin okinarren gauze batzutan, beste kasu batzutan, albo eragineko okin jauzela, ekonomizen adibidez edo herriko aktibidade ekonomiko askori ondorizuek ekarritzoz. Urtebete eta 9 hilabete kontestu horretan, eta pentsalei, naizte gaur ja dakusen datuen nahiko prekupantik izan ostabere, pentsalei beste fase baten sartuten guzela eta gitxike normalidade barri horretarantz pausuek emoten guzela. Bueno, eta zeitzita importantie kontestu hau markatie, kontestu horrek baldintzatuten dauelako bebai, udalak 2022 urterako landu dauen aurrekontu proiektue. Bereziki, esan dako moduen, zuzeneko eragine okin jauen pandemi honek, hainbat persona egoera vulnerablien imini dauzelako, horrek zergu dago esan, aurrekontu hau diseineterakuen gure gizarte politikek, gizarte zerbitzuek injartu egin doguzela aurten bebai. Eta zenbat, 9,9 gehi jau bideratuko dugu gizarte zerbitzuetara. Esan dako moduen, horretie, zuzenekuek, zeharkako ondorizu bebai, danotakigu zelako eragin okin jauen gure enpresatan, zelako eragin okin jauen gure ekintzaileetan, zelako eragin okin jauen gure merkataritza, gure ostalaritza zerbitzuetan. Igez be, esan gendun, gure ardatzatariko bat reaktibazio ekonomiku esala, bizi dugun kontestuen. Bueno, 2022 be, bardin izango da. Orduen, reaktibazio ekonomikora eta enpresan garapenera 8,4 gehi jau, errekurso gehi jau bideratuko doguz. Eta gero, esan dako moduen, normalidade barri baterantz guez. Normalidade barri baterantz guzen egin, barriro be, Bermiotarrok, geure aizialdize kulturietaz disfruteteko gunie berreskuratuten zun bidu, eta horretarako, kultura eta aizialdize dinamize eta fomentateko 122ko askunde bat aurre ikusten da 2021ko aurrekontuegaz konparata. Hori da, kontestuen barruen presupuesto hau baldintzatu dauienak, gizarte zerbitzuek, kulturi eta aizialdize eta reaktibazio ekonomikue. Aurrekontue baitxebe da tresna oinarrizko bat, udal gobernu batek edo udal batek beran agintaldi plana, hau da, herritxarrakaz dakozen konpromisuek aurrera eruteko urtez urte okin bidun oinarrizko lanerako tresna bat aurrekontue. Takizuien moduen, udal gobernu honek beran agintaldi plana dako, eta agintaldi plana da Bermiotarrakaz dakun kontratue, hau da, bete behar dogune han hartu doguzen konpromisuek. Eta kontratu horretan, esaten den kontratu horretan edo dakusen konpromiso horretan, guk 3 eje estrategiko marka genduzen. Alde batetik, Bermiotarron bizikalidadie hobetutie, bigarrena, aberastasunek eta aktibidade ekonomikue sustatutie edo fomentatie, eta hirugarrena, geuren hortasune balizuen imitzie eta gestio responsable bat eitzie. Hau guztize, gestio responsable eta transparente batetik eitzie. Orduen, aurrekontue, 23.900.000 eta 52,72 desglosaten badun, 3
ardatz estrategikoetara edo 3 eje estrategikoetara, zenbat bideratuko dugu adibidez Bermiotarron bizikalidadi hobetutire? Bueno, 15 milioi, 253.000, 146,22 euro. Hau da, presupuestu ehuneko 64 Bermiotarron bizikalidadi hobetutire bideratuko dugu. Aberastasune eta aktibitate ekonomikue fomentatire, milioi bet, 154.000, 119,80 euro bideratuko dugu. Hau da, presupuestu ehuneko 5 bideratuko dugu horretara. Eta azkanik, geuren hortasune balizuen imini eta hau guztize modu responsablien gestionatire, 7 milioi, 514.000, 786,60 euro bideratuko dugu. Hau da, presupuestuen ehuneko 31. Eta holan desglosaten da presupuesto hau gure 3 ardatze estrategikoetan. Eta orain, Idoiak azalduko esku, aurrekontuko diru sarrerak eta gastuek, zertara eta zelan bideratuko dizen. Nik azalduko tapurbet gure aurrekontuen egiturie zein da. Eta horretarako hasiko nahi diru sarreratatik. Ze aurrekontu bat eitzerakoen lehenengoko aspektu izeten da zenbat diru edukiko dugun. Orduen lehenengoko kalkulue da diru sarrerak kalkuletie. Gure diru sarrerak alkatik ondo esan dauen moduen 23 milioi, 912.000 eta 412,72 eurokoek aurre ikusten duguz. Zelan banatuten diez? Lehenengoko gauzi izan behar dugune da diru kopururik handizena beste erakunde batzutatik datozkule. Orduen, beste erakundeetatik, holan zuzenien, 13.283.375,71 euro datozkuz, hau da, aurrekontuen ehuneko 55,56. Eta hor, partiderik handizena zein da? Udalkutza. Udalkutza, 11.569.880 euro. Hau da, Bizkaitzar guztizok ordaintzen dugu zen zergatatik, aldundizek udaletxietara zatibet bananduten dau. Eta gure udalari, tokaten jatzo, diru kopuru hau. Bizkaitzar guztizok ordaintzen dugunetik. Beste zatize? Beste zatize, zatibepe bai, Bizkaiko Foru Aldundizek imitzen dauena gizarte zerbitzuek manteniteko, eta bestiek Eusko Jaurlaritzan diru laguntzek. Batez be, musika eskolan gastuen zatibet, eta oinarrizko lanbide ziketarako. Eta, gero, batoz beste diru laguntza batzuk, baina diru kopuruten txikiz hauetik izenak. Hori izango litzeke iturri nagusize. Hori izango lekide, 13.283.375,61. Gero daku zergak eta tasak. Hau da, Bermiotarrak ordaintzen dugune. Bermioko udalari zuzenien. Eta honetiez, 10.565.189,01, hau da, aurrekontuen ehuneko 44,18. Hemen bai esan behar da, zifra hau, naiz eta holan egon batute aurrekontuetan, ez dala erreflejo erreala. Ze hemen dauz, izen 1.002 euro, aldundizek ordaintuten txuzenak, beran itxartutako hoi ekaitzik egoitzan. Hau da, egoitzan oibartutakoz itxartute, eta horregaitzik ordainduten dau ia ize 1.002 euro hemen dauzenak sartute. Orduen errealidadien, gure Bermiotarran partikaratik zozer gitzitsua urteten da. Izango litzeke ehuneko 36. Eta azkenik, ondare sarrerak, hau, sarrera kantidadien marginala ba, 63.988,10 euro, eure ondariek sortuten dozku zen, ire bazizek zozelan esati gaitzik. Hau, ikusitze, zelan dauen antolatute, emetik atalaten dugun lehenengoko reflexinu eta igual importantiena da, egize izan, neiku dependientik arila, beste erakundiek eitzen dozkuien aportazioetatik.
aportazio arruntek eta baitze be, diru laguntza konkretuek, gauze konkretuek aurrera atarateko. Bueno, ja, zarritze zema diro dakun, ikusi bidu, zetan gaztakun. Eta hau da, etxe batekulez. Lela hau, gastu finkut izenak. Orduen hemen, gastu finko moduen daku pertsonal gastue. Dizela, 14.749.713,74 euro, hau da, aurrekontuen euneko 61,78. Eta gero gastu korrontie. Bueno, gastu korrontien, zati handi bet, finkue da. Zeitzik, urek, argizek, zerbitzu batzun kontratuek ordainduin bidiez. Hau da, ez da ez bernibuse, ordainduin bide. Olako zerbitzu asko, ordaindu itzen diez. Orduen, hori da nabe, finkue da. Hor, margen txikibe, geratzen da, ikusteko gehitxo hau gazta edo gitxitxu hau. Adibidez, mantenuko gastuek eta horrelakoek, horrepe einen bidiez. Atzeratu daikegu zapurtzu bet, azken batien horrepe harina edo berandu hau einen bidiez. Eta gero beste alde batetik, gure langileek martxan ibiltzeko, gauze asko bidauie, eta horre gauzek erosien bidiez. Orduen, bigarren kapitulu honetan, gastu korrontien, badaku 6.920.542,12 euro. Hau da, euneko 28,84. Eta, hirugarren gastue, bai ala bai egin behar dana, da zorraren ordainketie. Hemen daku, amortizazioek eta interesak, gure zorrak ordainduten zunbidu. Eta horretarako, destineten da, 676.717,13 euro, hau da, euneko 2,83. Geratzen jaskune, oso diru kopuru txikize da, eta hori askanien banatuten du. Alde batetik diru laguntzak, eta beste alde batetik errize hobetuteko inbertsinuetan. Diru laguntzetana duez 765.817,75 euro, horretatik 320.000 diez emergentzia sozialerako, eta beste zatize gure kulturtaldiei, kiroltaldiei eta laguntuteko. Eta azkenik daku, ja honedanak gaztata gero, geratzen jaskune inbertsinutarako, hau da, errize hobetuteko, dizela 789.991,88 euro. Eta, ja alkatiek azalduko esku hobeto, zeintzuti zen gure inbertsio nagusizek datorren urterako. Bai, nik proiektutan sartu aurretik, pentsatzen dut importantie dela markatibe bai, posik hauzela aurkeztuten dugun aurrekontu honegaz, ze pentsaten du, kontestuen oso ondo enkajaten dauiela, hau da, reaktibazio ekonomikoaz, gizarte zerbitzuek indartute eta normaltasun barri horretarako herritarro behar dugun eta demandaten dugun aisialdi eta kulturien sustapena indartute, bai ganera kontuten okin bidu irailien parte hartze prozesu bat martxan ibili gendunela, aurrekontu honegaz binkuleta dagoena, 728 bermiotarrek adirazi dozkuien zeintzut izen euren lehentasunek, gobernu plangintzan aurreikusitze egon dizen proiektuen ganien, hau da, zeintzuk ikusten dauen prioritaizo beste batzu baino, eta ganera, beste hainbet proiektu be modu askien proposatuteko aukeri okin zauinela. Horre guztizek zelanez, erreflejo batako aurrekontu proiektu honetan, hau da, jasoten dizen programa eta proiektu asko herritarrak eurek lehenetzi, edo herritarrak eurek zuzenien proposaturikuek diez. Orduen, pentsaten du horregaitzik oso ondo bideratute dauela herritarran behar izan horretara. Eta beste alde batetik, guk aurre proiektu aurkeztu gendun, eta ordutik eta gaur arte aurrekontue behin betikoz edo onarpenera eroan dugune honetara, beste taldi epe aportazioak eitzeko aukeri okin jauielako. EH Bilduk beran emendakinek aurkeztu zauzen, eta eurekaz lanketa bat egin dugu, eta naiz eta ez dugun adostasunik lortu, bai esan bidot posik hauzela, ze bai integra duguz euren proiektu batzuk eta euren proposamen batzuk. Batzu zuzenien, dakoi erreflejo ekonomiko bat, eta beste batzuk ez da bihar, zeia existiten dizen partiden barruen,
ejekuzinorako orduen eragine okingo dauie. Beraz, bueno, esan geinke, aurkeztutako 29 emendakinetatik 9 bakarrik itxi dugu zela kanpo beste guztiek konprometi dute edota zuzenien erreflejata geratu diez. Beraz, bueno, pena bat izan da, euren abstentzio edo aldeko botuz lortutie, baie, pentsaten du aurrekontue ondu egin jela. Gusanen kasuen, bueno, gusanek ezauen aurkeztu emendakin grano bapez, eta ez dago aurkeztu bez aurrekontu alternatiborik. Beraz, bueno, bakotxa beran irakurketak, bai pentsaten dugu, ekarpenak ondu eitzen dauela aurrekontu hau, eta zentzu horretan lan egin dugu eta lanien jarraituko dugu. Esan dako moduen, bueno, hainbet eta hainbet proiektu diez aurrekontu honek jasoten dauzenak, bai modu laburtu baten esateko, guk egin jogune da 5 bloke nagusitzen antolatu doguz, 2022ko ekintza nagusi zeintzuk izango dizen. Alineata datozenak, gure gobernu plangintzagaz eta guk herritxarrakaz hartun dugun konpromisuk betetera, eta herritxarrak eurek zuzenien adierazi dozkuien lehentasun eta proiektuetara. Alde batetitako mantenimientuek eta zerbitzu barrizekaz loturiko proiektuek, ez da? Bueno, lameran komun barri beti mitzeko aurreikuspen ekonomiko inge berrota 2.000 eurotik gorako partide bategaz, lamerako beringani konponduteko 1.000 euro aurre ikusi diez, bueno, herritxarrak adierazi dozkuien ganera, herrizen hainbet asfalto hobetu bidizela, losape barriztu bidizela, horretarako 125.000 euro aurre ikusi diez. Beste demanda bat, herritxarrak adierazi dozkuiena euren aportazio librietan eta behin eta barriz adierazi dauina garbitxasunerako makine barrizek, eta honekanera helburu bi beteten dauz bat, garbitxasune hobetuti eta bi zaratak itxi hau eta energia barriztagarrizekaz funtzionaten dauen makinek ekarri alizatie. Eta, bueno, beste aportazio bai jaso gendunena, askatasun bidea, hau da, hartzatik hasi eta trakeko kruzeraino, farmaziko kruzerainoko tramo hori, nahiko komerziala eta nahiko transitaue dana, bueno, hori txukundu, egokitu eta edertzeko proiektue enkargako dugu eta horretarako 15.000 euroko partide bat sartu da. Hau apurtzue binkuleten du, ez da, hauntzek hartzatik eta erretenera arte eingo dan proiektuegaz, bueno, sare hori sarratuteko edo zabalduteko aukeri emongozku proiektu honek erredaktata okitziek. Beste alde batetik, beste bloke modure aurkeztuten dugu aizialdize eta bizimodu osasuntzue. Bueno, herritxarrak adierazi dozkuien kirola aire librien egiteko gunien behar izan adauela, eta hor, bueno, aukera bataku San Martinen klarizen onduen aire zabaleko kirolgune bat eitzeko, 118.500 eurotik gorako partide bat jasoten da horretarako. Gero herri eskolatako patizuek, bai Benito Barrueta eta bai San Francisco herri ikastetxeko patizuek egokitu egingo doguz, eta egokituten dugu zenien, asteburu eta jaiegunetan, herritarrantzako zabalduko die, aizialdireko eta kirolaitzeko gune barrizek eukiko doguz, beraz, eta horretarako partide jaso doguz. Umien eta gaztien jolasguniek, hau da kolumpizuen guniek, hor hasi ginen igez konponketak eitzen, bai ondino beste batzut hauz behar izanatako hienak eta ganera parte hartze prozesuen adierazi itzen diez, horretarako partide bat jasoten da, eta esperientzi barri bet martxan imini gure dugu, udien aritzatzun udako liburutegi beti imini gure dugu, ikusteko zelan funtzionaten dauen. Gizarte politikek guretzako ardatza dizenak, eta gizarte politiketan, alde batetik, bakarri bizi dizen edadeko personen laguntza eta segimientorako programak martxan imitzeko partide bat jaso dugu, ganera gogoratu behar dugu partaidetza prozesuen hau izan zanela herritxarrak lehenetzi zauien proiektu nagusizena, eta gero, urten martxan iminidun adikzio eta menpekotasunen prebentziorako programak hori indartute agertuten da datorren urterako, errealidade bat alakon eta eragile desberdinekaz lanketa baten segidu behar dugulako. Geuren hortasune, gure historizegaz loturiko, hainbat partide badauz. Aldezarra bizi barretu, aldezarra edertu, aldezarra txukundu. Beru alati sustetu gure dugu, aldezarrien badauz hainbeste solar utxik dauzenak, eta naiz eta pribauek izan, hor interbentzio batzuk eitzie eta proposatuten dugu, edertzeko prozesu horretan, mural batzuk margoztutie aldezarrien, eta mural horrek aukera desberdinek eskainiko eskuile ganera, orduan hori partiden sartunde dau.
Gogoratuko zarie, 2019 amaieran 20ko hasikeran, lanketa bat egin gendunela Gaztelugatxerako lanzaderak eta bizita gidatu ekimitzeko. Bertan bera geratu zan, COVID sartu zanelako, ja dana landutoki gendun esperientzi piloto bat martxan imitzeko, hori errekupera gure dugu. Azken baten errekupera gure dugu, helburu desberdinekaz. Bat, Gaztelugatxera alik eta ibilgailu pribadu gitxien juteko, hau da, jentiek erabili da izen garraio publikue. Bi, jentik ulertu behar dauela konzerdan Gaztelugatxe Bermiotarrontzako. Eta hiru, Gaztelugatxek trakzinorako gaitasun betakolako eta Gaztelugatxe bizitzeten datorren jentie Bermiora erakarri behar dugulako, gero berton, beste eskaintza guztizegaz disfrute alizateko. Gure nortasunegaz zer gehiago dau binkuleta gure euskerie, geure berbetie baino. Du beti izaten du, Euskaldunek gara bermiotarrez dakigulakon. Eta sarri askotan, bastuitzen jasku hori Parizuen imini behar dugule. Eta, normalizazio prozesu horretan, noperan berbeti balizun imitzi ezinbesteku da gure ustez. Eta horregaitzik, lanien gabiltzez Bermioko euskeri balizun imitzeko programa desberdinek landuteko, eragile desberdinek impliketeko, eta, 28.000 euroko partide bai jaso dugu, ia aurten, olako ekintza batzuk aurrera ataraten dugu zen. Eta puntu honetan, geure ondare kulturalan, Bermiotarron ondare kulturalan zaintza eta mantenuek, ez da? Badakizuie, badakuzela eskultura, margolan eta bestelako ondare kulturale handize daku, urtietan mantenurik egin ezaren ondorizoz, baiat da momentue esku hartzik egin behar dizela, eta esku hartze horrek aurrera eruteko partide bat sartu dugu. Beste puntuetariko bat, reaktibazio ekonomikuegaz lotute dau. Reaktibazio ekonomiku guretzako ezinbestekue da, eta hemen, gauze asko dauzen arren, puntu bi. Lokalbide programie eta ostalaritza eta merkataritzie dinamizeteko ekintzek. Lokalbide programie, 2020 martxan imini dugun iniziatibe bata, helburu bikotxa dakona, alde batetik, alde sarrien utzitau zen lokalak merkature ataratie, alde sarra bizi barritzeko, eta bigarrena, horretan lokalatan euren negozizu monta gure dauen enprendedorieri ekintzaileri aukera bat emotie, negozizu horrek martxan imitzeko. Orduen, programa honek aurten emaitza honak emon dauz, lokal desberdinetan negozizu desberdinek martxan hasitze dauz, eta pentsaten du, segiduen behar dugule, eta ia lortuten badun gitxike alde sarrien gerotan negozizu gehiago egoti, eta ganera, izatie polo bat ekintzaientzako atraktibu edana euren negozizuek martxan imitzeko. Eta gero ostalaritza eta merkataritzagaz igezbe hasi gendun, nik Bermeon kanpainiegaz hasi ginen, bertoko konsumue sustatuten hasi ginen, bertoko ekonomize reaktibeten hasi ginen, eta bideo horretatik lanien segiduteko, hainbet partide dauz, bonueka segiduteko, sensibilizazio kanpaineka segiduteko, dinamizaziorako ekintzak aurrera eruteko, eta abar. Eta honeti ez dakuzen bost bloke nagusizek, beste hainbat gauzegaz, bai esandako moduen, pentsaten du, dala aurrekontu orekatu bet, realidadiri erantzuten zona, jentien ahotsak integraten dauzena, eta, 2022 urtien hainbat ekintza aurrera eruteko aukeri eman gozkune. Bermeoko EH Bilduko udaltaldeak salatu duenez, EAJaren udal gobernuak aukera galdu du bermeotar guztientzako onak izango diren eta COVID-aren ondorio sozioekonomikoei aurre egingo dien aurrekontuak onartzerako orduan. Izan ere, EH Bilduk dio ambizio gutxiko aurrekontu kontinuistak onartu direla. Hildo honetan, EH Bilduko zinegotziek azpimarratu dute etxebizitzaren gizarte zerbitzuen, enpleguaren, transizio ekologikoaren, politika feministen, hezkuntza eta gazteriaren eta herriaren hobekuntzaren arloko apustuak oso eskasak direla. Multinazionalen esku ura ustearen apustua egin dela eta azpi kontratatutako garbitzaileen lanbaldintzak hobetzeko ez dutela ezer aurreikusi. Horixe, EH Bilduko zinegotziek Bermeon esandakoa. Nahiz udal gobernuak aurrekontu hainbat arlotan igo dela argudiatu, dino EH Bilduk, hori
ez dela guztiz egia diote. Kontutan hartu behar baita, igoera horiek aurreko urteetan gastatu ez den dirua jasotzen dutela. Herria eta herriko zerbitzuak COVID-aren aitzakiarekin guztiz geldituta izan dituztelako. Horixe, EH Bilduk esandakoa. Bermeo paralisi egoera batean mantendu du EAJ-PNV-ek. Horixe, Bermeoko EH Bilduk esandakoa. EH Bilduk dio komunikazio eta propagandaren partiden igoera nabarmena kritikatu dutela eta herritarrekin benetako parte hartze prozesu bat egin gabe aurkeztutako aurrekontua dela adirazi dute EH Bilduko kideek. Era berean, EH Bilduko zinegotziek gobernu taldearen jarrerak eta moduak kritikatu egin dituzte. EAJ korporazioko gainerako kidekin aurrez kontrastatu gabe jardun duela dio EH Bilduk, aurrez prestatutako aurrekontu itxia eta lankidetzarako tarterik gabekoa aurkeztuz. Hala ere, naiz eta aurre negoziaziorako aukerarik ez eskaini, EH Bilduko zinegotziek erantzunkizunez jokatu dute eta ahal izan duten neurrian bermeotarren beharrei erantzun emateko 29 emendakin aurkeztu dituzte. Aurrekontua hobetzeko helburuarekin, tarte handirik ez zuten finantziazio ezagaitik, baina euren esku zegoen guztia aurkeztu dute aurrekontua herriarentzat hobea izan dadin. Horixe azaldu du Bermeoko EH Bilduk. Gobernu taldearen negoziazio planteamenduaren ondorioz, beste erabateko emendakinak aurkeztea eta akordio gehiago lortzea ezinezkoa izan bada ere, dio Bilduk onartutako zuzenketek bermeotarren bizikalitatea hobetzen lagunduko dutela, langabeziari aurre egingo diotela, tokiko kontsumoa sustatu, ingurumen politikak indartu, aurre eta nerabei zuzendutako ekimenak martxan jarri, eta kultura eta ondarea bultzatzen eta berdintasuna eta partaidetza sustatzen dutela, besteak beste. Horrela, herritarren bizikalitatea lortzeko hainbat partida lortu ditu EH Bilduk. Elkarbizitza, errespetu eta sentsibilizazio kanpainak jartzea eta mugikortasun plana eguneratzea. Azken honetan, Portu Zaharretik kotxerik ez ibiltzea, Gaztelugatxerainoko oinezko bidearen proiektua bultzatzea eta errotatan abiadura murriztea aztertuko da. Era berean, EH Bilduren ekimenez, askatasun bidetik Zarragoitxirako sarreran dagoen biribilgunea kentzeko edo beste alternatiba bilatzeko azterketa egingo da eta Alde Zaharra biziberritzeko helburuarekin bertako bizilagunen elkarbizitzarako plan estrategikoa eta edertze planarekin jarraituko da. Kableak kaletatik kenduz, plana aurrera eramanez eta irisgarritasuna hobetuz. EH Bilduk dio, EH Bilduren emendakinei esker, Udal Zaharren egoitzan inbertsio plana eta Bizkaiko Jaurerrirako proiektua diseinatzeko pausoak emango direla. Langabetuei zuzendutako orientazio formakutza eta ekintzailetza zerbitzua indartuko dela, enpresa berriak sortzeko tramitazioa leihatila bakar baten erraztuz. Enpresei teknologi eta salmenta eredu berrietan murgiltzeko laguntzeko programa ere lortu dela EH Bilduri esker, udaleko hainbat lokaletan bideragarritasuna aztertuko da, horietan ekintzaien negozio berriak sustatu aldera. Ingurumen arloan energia berriztagarriak sustatzeko politikak bultzatu direla, klima aldaketaren diagnostikoa eta ekintza plana, hondakin organikoa biltzeko kanpaina berezia eta birziklapenerako kanpainak. Bermeoko Alde Zaharreko etxebizitzetan eguzki plakak jartzeko ordenantza aldatu eta herriko ikastetxeekin lankidentzan eskola agenda 2030 markoan ingurumen hezkuntza sustatzea eta beste baso kudeak eta iraunkorragoa lortzea eta berau lortzeko jarduerak. Umeen parkea berriztuta San Martinen gune berri bat ere lortu nahi da, herriko haur eta nerabeak ere lehentasuna dira Bermeoko EH Bilduren hitzetan, eskola jolastokiak eraldatzeko proiektua, Bermeoko herri eskola publikoan proiektu hau sustatuz eta gune hori bermeotarrei zabalduz. Horrez gain, umeen jolasguneak berriztuko dira, San Martineko Baleako plazan umei zuzendutako gune berri batekin. Ormasa fabrika erabiltzeko proiektua diseinatuko da, herriko ondare kulturala zaindu eta mantentzeko ekintza plana zehaztu eta sistematizatuz. EH Bilduk eskatuta hermanuntako kirol eta kultur espazioa berreskuratzeko pausoak emango direla esan du Bilduk, herriko kirol instalazioetan mantenimendurako diru partida ere lortu dela. Partaidetzaren ordenantza eta plana ere egingo da, berdintasun politikak eta era transversal baten lantzeko udal langilei eta gaztei ikastaroak ere bultzatuz. EH Bilduk aurkeztutako beste proposamen batzuk, PNV, EAJ udal gobernuaren ezetza jaso dute, EH Bilduren hitzetan, Bermeoko gazteak emantzipatzeko eta Alde Zaharra biziberritzeko dirulaguntzak, elkartasuna eta pertsonen eskubideak defendatzeko harrera elkartearentzako dirulaguntzak eta baita ere
Bermeoko herriarentzat hain garrantzitsua den herri babesak dituen baliabideak indartzeko eskatutako dirulaguntzak ezetza izan dutela salatu du EH Bilduk. Herrian, markesinak jartzeko ikerketa eta ekintza plana egiteari eta udal langileen baloraziorako diru partida bat hasieratik gordetzeak ezetza ere jaso dutela. EH Bilduren hitzetan, EAJaren udal gobernuak ez du borondaterik izan akordio gehiago lortzeko eta argi gelditu da EH Bilduren hitzetan herriaren ereduak eta PNV-renak talka egiten dute. Bermeoko EH Bilduk lanean jarrituko du Bermeo herri justuagoa, inklusiboagoa, jasangarriagoa, feministagoa eta erabakietan parte hartzaileagoa izateko. Eta eskerrik asko etorrezarien kasitarizoei. Eskerrik asko batez be udal aurrekontuen ganien dako zuien interesagaitzik. Badakizuie, herri batentzako udal aurrekontu dela momentorik importantina, zetzen da erabaki, urteko diru exetako dizen, ezta. Gure dugu zan, gaurko osoko bilkura, igaro dan moduen, ez jakule bape iruditu ondo zundanik, eta batez be, Eusko Alderdi Jeltzalearen koordinatzailearen ahotik entzun dugu zen geusek, lehenengo ez dielako egizek, eta ganera ez dizelako bidezkuek esateko inori. Gudot bebai, azpimarratu, Bermeoko udalin aurten, precisamente, sinatu dugule kode etiko bat, batez be, geure hartien, segoteko tratu txarrik, berbaz, eta gaur eukidugune esan dela berbasko violentzize, eta ganera, atakateko alderdi politiko bateri, gu gara herri plataforma independiente bat, guk dako guz guratzetik 1500 persona, botuek, eta representaten dugu Bermeoko 120 bati. Orduan, ezin da holan ataka, pentsateko modo diferente bat dakogulakon, eta gaur egun ganera beste arlo batzutan esaten den moduen inklusibuek eta esan bigarela, oso deigarriz da andrasko politikari profesional baten ahotik olako berbak entzutie. Gogoratu gure dut, Maitane Leizaola Zulueta, ez dela bakarrik Bermeoko EAJaren udal gobernuko koordinatzaile. Bera, profesionalmente dedikaten dela eunetik eunien Bizkaiko foru aldundien, foru aldunaren mai koordinatzailearen buru izaten. Beraz, hau bakarrik pasaten da Bermion, Bizkaiko koordinazioa eruten dauena, bebai eruten dauela Bermioko koordinazioa. Pentsaten dut olako politikari profesional bateri, eskatu berriakola autokontrola eta kode etikoe sinatu dugune betetie. Eta horretxik, guzan moduen, herri plataforma independiente moduen, gure dugu eskatu barriro olakorik espasateko, ez bakarrik Xabi Ortuzar gure bosera malea dena, edo ni, Miren Gabantxo, edo Maite Alonso, irusi negotziok geratu gaelako situazio lotxagarri baten, bebai pentsaten dutelakon, kanpotik jentik ikusten dauenak internetetik, ez dauela ikusten politika etxeko modo demokratiko bat. Ikusten dauena, azkanien dela, espetakulo zikin bat, eta holan jenti ez da aurretuten, politiki etxen, eta ez da aurretuten enteniten udal aurrekontu batzuk zetako dizen. Hau da, modo bat, udal aurrekontuek zetan dizen baztertuteko, eta jentiek foku imitzeko beste gauza baten, despisteteko. Orduan, kasetari moduen, jakingo dozuenez, hau arrunta da, etxen da, jentiri desbie atentzinue, eta
ulertu beharrien EAJaren udal gobernuaren jarrera zein izan dan udal aurrekontun ganien, etzen dana da insulte edo reputazio txarra emon beste alderdi politiko bateri. Eta beste barik, Xabier Ortuzarrek gure bozaramailik engo dau azaldu, azkanien gure eritziz ze pasaten da honekaz udal aurrekontuekaz. Eskerrik asko. Eskerrik asko, etorzaien dan hori. Gustako lekidaz, lehelau gaurko osoko bilkuri aprobete ganetik aitzetu, guk zer defendidun gaur, eta gure esetxa zeitzik emontzagun oneri aurrekontueri, eta gero azalpen txikitsu bete moti gustako lekidaz bebai, norazun den hau plenue edo ze gasto pagaran. Gure txat, hau gaurko plenue, basta esateko izan da. Neikude, ze ja oin denporarik gauz ikusten EAJ, PNV, darule beran bidie, apisonadora bat, eta pleno desberdinetan bai geuk eta bai EH Bilduk, esan du, salatu du, bestio kauz, konta gehiago gehuaz, zedi du gehiago, okin beste talante bat, bai eskara topa horregaz. Oingutan, topadune da, aurrekontuek, eurek emondozkuien kalendaizo bat. Kalendaizo horretan markaten izen dau, noiz inbidizen emendakinek, noiz ingo dan negoziazinue, noiz ingo dan plenue, eta noiz dana. Hor, negoziazinuetan, esan ziren, 11-etik 16 markaten izen dau horrek kalendaizuek. Eta eurek negoziazinuetan hasi orduko prentxaurreko bat emoten dauie, eta prentxieri esaten txoie zeintzuk izango dizen Bermioko aurrekontuek. Hori Bermion inoiz ez da egin. Beti, tradizinue Bermion izen da, negoziazinuek hasi orduko prentsara ez da ataten ezer. Gehiago esango, pasan legealdien izarturi okurri datxon hori eitxie ezaguelakon jakin, eta alderdi danak bota datxo zen lepora. Esan ez, lehela oinbidela negoziz eta gero ataten dana hori prentsara eruen. Honek, erakusten oskune da, eurek, okin jauila, presupuesto batzuk ia zarratute. Eta ez da bila okin borondaterik askorik kanbizeteko horrek presupuestuek. Gure txat, horrek asko markaten dau. Segu dago esan, zuk ja, gentieri esaten txazule, ze gauze politx ingozun, komunek ingozuela, aritxatxur ingozule, ez da izer, bai etordala guzan, etordala EH Bildu, da euren kapritxu gaitxik hori ezin eta beste gauza atxukin bidizela. Hori askanin da negoziazio bat markatie. Ezuz, azten negoziazioek eskuek libre. Hori salatu du. Salatu du bai, ez gari zela batun, honetan aurrekontuetan, eta esesko botu ingule. Hortik, hasi gara analizi beteitzen aurrekontuena. Guretzat aurrekontuen mirenek esan dago moduen, 10 urteko dokumentorik garrantzitsuenak, importantienak, zeitzik. Ze horretan dokumentuetan analizeten zunien sakontasunez, ikustezu gobernuek mensaje bat botat nahuela, non gu dauzen diruek gazta, non dako zen beran lehentasunek, publikuen edo pribauen aldeko beran apostuek, bebai ikusten da, oposizioen egondanetik, gobernuen dauenera, ia kontraesanik badakon, ia kontradizio hori padakon lehen esaten dauena eta hori neitzen dauena, eta euren artien aitzetu duz, bi. Bat, pasan legealdizen, plenuek ikusten dauen jentien txat, entzungo zauen PNV esaten, Bermioko udala txarto gestionata dauela. Bermioko udalan errekursuek, EH Bildu, txarto gestionaten dauzela, ze, ekonomian lehenengoko kapitulu danoz agitzeko die langileen soldatak, Bermiok altu edakola. Eta Bermiok lehenengoko kapitulue altu edakola, eta bigarrena bebai. Bigarrena diez kontratazioek. Kanpora itzen dizen kontratazioek, eta gasto fijuek. Hori ezin zela esan, gestino hon baten. Gestino hon baten, zuk bihargin asko badako zuz, suponiten da ezule kontrata biharra horren beste, ze zeure biharginek azeitzezu. Eta hori danok ulertu gendun. Eta nik zaten, bai, ados nau esatezu negaz. Bai, legealdi hau aiega da. Legealdi honetan, lehenengoko kapitulue, soldatak bardin segiten dauie. Bai, bigarren kapitulue, kanpo kontratazioek,
pasadan urtien esan diez, eta numeruk apurret borobil jungotez, inor Mario barik, pasadan urtien esan diez, 6 milioi, bueltan, 6 milioi da, 1 mila, más o menos, eta oin diez, ize 7 milioi. Ize milioi beti zen da. Guk salatu du hori kontra esana dauela, esaten zanetik ona. Bebai salatu du, oposizioen egoten zienien, kritiketen izen dauie, udaleko alkatiek, okitze zauela pertsona bat, sueldo bategaz, beran kanpaine komunikatibuek, edo komunikazio kanpainek eruten dauzenak. Kobrate zauela, 40.000 euro, beran kanpainek bakarrik eitze zauena, eta beran irudiz erute zauena, eta adedo inzena. Guk, ez du kritike lizitazio ezelan junden edo ez. Bai esan du, gaur egunien, aurten, pasaten dela, dakule pertsona bat, ez 40.000 euro gaitxik, 50.000 euro gaitxik, kanpoko enpresa batek mintze, eta enpresa horrek gestionateko komunikazio kanpainetan gehitxu datxozela 50.000 euro. Hori partidie inoiz ez da existidu. Legealdi honetan inge hori. Ez decir, hori partidia alkatetxako komunikazioena 40.000 eurotik, kritiketesan 40.000 eurotik, 105.000 eurora pasa da. Hori kritikein ju. Asitxe, apurbet, globalize du zelako ikuspuntu dakun aurrekontu honen ganien. Guk deitzu duzela propagandien eta rentinen aurrekontuek. Zeitzik, partidek geizen izeten dizenak, propagandara bigire dauzelakon. Propagandie helburu danien, guretzat, bi zutabe dakoz. Zutabe bat da komunikadorie edo komunikazio mandie ondo injartu. Hori einge. Hau da, urtie, ez bakarrik alkatetxan partiden esan txutiena, hau da urtie, udalak komunikazio arluen geizen gazta dauena. Hau da, urtie geizen gazta dana komunikazioen. Hor, eitzen dauina da, komuniketeko dauen dana prestatu. Ja, pertsona bat egongo da, edo enpresa bat egongo da, prest, atxamarra moitezu momentuen, ja, periodikoan eta urteteko, Facebooken urteteko, leko danatan urteteko. Baie, zeitxik esan du propagandin atizela, ze bigarren hankiebe badako. Bigarren zutabie da, horrek komuniketeko bidau kontenidue mon bidatxo. Hor hasten da zolazten rentine. Rentine da, sistema bat, udala, dauena gure ustez, abuseten, da, alkilerreko sistema bat, alkilerreko sistema karo bat, udalak urtien ize 500.000 euro gastaten dau rentinen, alkilerratan, baie erakusten dozku lo malo de la política actual, lo malo de la política moderna. Da, bizitzen garala estrenaten, gauze barrezetan da lepu emoten txagu dakuneri. Ja, balizoten dagoena da estrenatie, denpora guztien. Orduan, rentinek zeitzen txu, intziez, 120.000 euro sartun rentineko zerbitzuetan, eta orduan, klaru egongo dala, erratz makinek barrizek. Ez diz izango zuriek, inoiz bez. Bai, 130.000 euro gastakozuz urtien erratz makinetan. Gero, gimnasioko makinek barrizek ongo diez. Ez diz izango zuriek. 101.000 euro emongo txazu enpresa bateri, eta holan urtero. Gero, 7.500 euro emongo datxoz beste enpresa bateri, kotxe bat hartxieko residentzieko. Honega zelan guez, beteten guez, komunikazioek badako zer konta urtien ziar, zer estrenaten dauen, eta etxure bat emoten du de bonanza, faltxue dana, porka alkilerreku da. Ez daku kapazideri alkilerren hartxien du. Bigarrena, da, bigarren zutabie beteteko, deitzuten txagu los dos clásicos de la política. Bata, azokak eta jaizek, itzen diez, altxa, partidie. 40.000 euro pasau. Euretan, ikusten da, Santa Eufemia eta San Martin azokatarako, 8.000 eurotik, 25.000 eurora izeten da, eta jaizetan, 130.000 eurotik, 160.000 eurora. Guk celebra itzen du, hori eitxie eta ondo dau, jaizek errekuperain bidiez. Bai, bebai pentsaten du kemenoz, ze bi urtetan, ize 300.000 euro ez diez ejekute, edo ez, 300.000 eurotik gora, ez diez ejekute jaizetan, zesta egon, jairik. Orduen, usteot,
logikuena hori izan dela. Ez du topaten txarto, bai uste dut logikuena dela. Bebai esan, hemen, partidie 300.000 euro estana ejekute, eta diro, asko begizia dauz, ejekute barik, hori jakinin bidauela, herrizek pentsaten du, ze herrizek askotan entzuten dau, ez dau dirorik, eta guretzat egize da, ez dau dirorik, zuk dinosurentzat. Ze dirue ikusten du, COVID-egaz, diro asko beltzu dela ejekute barik. Eta, ez dakigu ondino, ze destino emondatxon. Bestie da, azken zutabie, propagandiena, eta klasikos de la politika esan dune, txapai pintura, ditxuten txagu. Ja, elekzinuek urte betera dauzenien, asko hitzen dana politiken. Margolanak sendotu, asfaltatxe lanak sendotu, herri altxariak, banku kimini, edo komune esan dauelez, eta, segiz hau esan da, bai, herri altxariak eta honek. Guet zan, gauze urbanistikuek apurbet pintxeten txoena, garbitxuten txoena, herrizeri arpize, eta horregaitzik deitzu du propagandien eta rentinen aurrekontuek honek. Uste dulakon partide nagusizenak horra dauzela bideratute. Gudu esan bebai, eta bertan esan du, denporiek ostabe arrazoi mondozkule. Guk esan du, ez du lehitzen emendakinik, segu guzan 2015 sortu zen hauteskundeetan, eta guzan 2015ko hauteskundeetan sortu zen, bolondrez talde bat gara, inoiz gusanek ez dagokin inongo soldatarik, beti esan da, injundana bolondreza, gusanek hartzen dauz 781 euro hilien, eta horrek diruek okin jauz 3 destino bakarrik. Bat esan da, lokala okitzen gendunin lokalan gaztuek paga, bigarrana esan da, eitzen duzen ekitaldizek finantzize, auzolanak, mikroantxerkizek eta bar, eta hirugarrena, injust, transferentziren batzuk ONG edo irebazi asmobako talderen bateri lagunduteko. Horrek izan diez destinuek, inok ez dagokin. Gaur egunien talde bakarra da, ez dakona inor soldatiegaz udalien. Eta guk, pentsaten du, ez talagokin konsiderazioetan, eta ez da bilartun gugaz, ez gaitxu bilartun kontutan. Eta guretzat horregaitzik izan da, basta. Ze ulertuen bide guk gure biharratatik kanpo, danok, gutariko danok, ez dau bapes soldatigaz, gutariko danok, gure biharratatik kanpo, emon bitxagule, herrizei denporie. Eta uste dut horrek hori balorin imin bidela, udal gobernotik, eta ez da esan. Eta esan dut, errosoi emoten dozkule denporiek, ze guk, esan genuen, plantaitzen gari zela, da ez du lehingo emendakinik. Emendakinik ez da hitz esplike badot, jentik ikusten dagoen antxako diez, kanbizuek proponiten dizenak aurrekontuetan. Eta EH Bilduk estan dago, bai, guk einen guz emendakinek. Bardin jozku, gu petxaten duinin biduzela, ondo dau. Zer lortu dau? Ze borondategaz topa da EH Bildu? Ba, EH Bilduk lehen esan dau, 40.000 eurora ez da itxaiegaten bada lortu dauen emendakin danan balorie. Ez decir, rentinerako 120.000 euro sartun dauie, asfaltatze lanak eta beste danak 114.000 edo 120.000 bebai, komunikazioe izen dauie inoizkorik altuen, jaizetan 40.000 euro, baie adostasunetara ailegateko eurek bakarrik izun die, 40.000 euro. Hor ikusten da, klaru, ze borondate egondan udal gobernuen. Ez decir, oso gitxize egondala. Bueno, hau aspaldirik hauzela ikusten gudot esan, uste dote etor dizen danak kejaten plenuetara, bai talde feministek, bai sos gaztelugatxekuek, danak erun dauie kontestazioaren bat. Klaru onda eurena esan dala, errue. Inoiz udal gobernu honek ez dauen ezebez txarto. Beti da bestiena. Gu gatoz esaten, txo, basta ja, geurie da errue. Sos gaztelugatxekutatu esaten, txo, horreztu, eurena da errue. Feministe datu esaten, ezin jela baja partidie teknikuena, eurena, aurbe zeusein jau itxarto. Gu, apuret, kantxata gauz bai, guretzat penie da, hau bidie erutie. Ze askanien, honek bidiek etxona itxitzen herrizeri da, etorkizunera behituten. Ze zuk espasun kontaten nigaz, eta zeurera bakarrik bazuez, urtetan bakarrik zauz pentsaten. Ze ezin zu pentsa, ni, nahuenien hor, zure bidizegikotenik, nigaz ezune konta.
Hori jakin bidau. Eta herrizek ikasi bidau, edo ikusi bidau, epeluzien zer datorren. Eta ezin jela behitu epeluzera. Gauz pentsaten, urte betera, elezinutatu zela, daia zela ningo txagun gentirik konbenziteko ametik eta bestetik, ez. Eta honek errezepik dauz, plan batzuk epeluzera danon hartien. Danon hartien adostute. Zezke bate pakarrekitzen dauenien, ez da epeluzerako. Zegero, EH Bildu sartxin badan, gu sartxin bagara, guk ez daku zeitxik segidu hori gugaz konta estan bidie. Hori gudu, gentiek ulertutie. Kondena itzen dule, etorkizun barik errize. Eta gure hori tristi dala. Bueno, hori esan du, plenuen, eta hau azaldute gero, nire ustez, edo zerra entzutie tokadazku, estizenak egizek bebai, euren hartin apunte dot, ze ni egiz izan, nahiko harritxute gelditzu nahi, zelan imintzen EAJ-ko zinegotxi bet, personalera pasata, askotan, guzan alpertxat tratata, menos mal, esan txat, guzanekuri herrizen ezetute oskuidela eta badakizila, edo zer algar esan, be alperrak eskara. Akomplejauek ari zela bezan dagoie, edo zer, entzun behar esan du. Uste dune, horrek gauzek ametik junin bidila, horrek formak politiki itxekuek. Euren hartien, bebai entzunduz, gauze faltsuek. Gauze faltsuen hartien, entzundu, euren aurrekonto parte hartzaileek, jente gizen parte hartun dauienak dizela. Hori ez da egize. Hori ez da egize, bai, pasaten da, nik geroztako telez, beste replikerik, ze alkatiek replike bibakarrik itxitzen dauz, ezin zu esan. Orduen, esan dauie, euren aurrekontu parte hartzaileek botauenak esan dizela. Zazpireun da piku botokin jauilakon, eta agenti parte hartu gehizenen jauinak. Guotakor da guk diseine gendule lehenoko prozesu parte hartzaile bermion. Kontagendun eurekaz, parkatu. Kontagendun eurekaz, oposizioen egon zienien. Importanti zelako neukaz kontatie. Gentie implike gendun eta 1000 bototik gora egon ziren. Klaru itxitzeko. Ze gauzek esaten diez, da askotan esan da pentsalik egizet, izela, bai ez diez. Ez gara lasduten batxarratara bebai esan dauie. Aktak ordauz, batxarratan egon gara, batxarratan estazku jakin gauze batzuk azalduten, eta ekonomiara be jodu gauzek hobeto ulertuteko. Ez da zeitxik esan dauien hori, bai esan dauie. Alperrak ari zela, lehen esan duten modun, akomplejauek ari zela. Eurekaz akorduetara elduteko ikarie dakule. Eurekaz akorduetara elduteko ikarie dakule. Ez du permitiko hau esatie. Ze gusanek, zeu zerrein badau da, honetan, legealdi bizetan, arpi emon. Arpi emon, kaka etordanien. Ze gauzona eta atozen ez tozkude ditxuten inopez. Bai, gentiek jakitzi dakola, zer salbadan bai San Miguelen eta bai San Martineko kasuen, nonor kakazateko preste ondalako. Kaso honetan guzan. Ze harina hau guzan ez da egon ikusi du zer pasadan San Martinen. 3 milioi txerdiko zorra etordanin herrizentzat. Guk, EH Bildu egon danien, firmadie emondu tokaten San Lekuen, San Miguelen kasuen. Bestien kontran. PNV kontran egon danien. Berak asiniko tema baten. Eztabaida politikun ganetik, iminjuz herrizen interesak azikeratik. EH Bilduaz batu ginen, eta San Migueleko temie zanjain gendun. Oin beste legealdi betau. PNV egonda. Justizutan egonda San Martineko kasue. Arriskuen egonda oztabe beste 4 milioiko zorra. Lortu gendun, adostasun bet. Adostasune izen zan, arpi moten du. Apoieku hori bidie zeuniku da. Horrek etxiek aurrera zuteko, PNV-gaz batera bota gendun. Eta Bildu azten idun zan. Ez duokin inongo komplejorik inoiz bez. Baie, hau beti da alan antxa. Zuk alzu egin zeukuzune, bai ezetxe zatezunien, kaina. Gu kantxatta gauz. Eta uste dute beste erabatera konporta biergarala udalien. Eta gu dut esan, barriro, gaurkue, etor gara, basta bateitzen. Basta, ez da egun segiduelan, zeholan segiten badun, guk ez du jolasten. Ona zokora, ze kartak markata ikusten duz. Eta ez du jolasko. Eta emoten dau, guk ari zela, hemen esan dizenak, eskara lezuten batxarratara, alperrak ari zelez, akomplejauek,
Ez, edo zer esatik ez da balizo. Inoizka esan, ez alperrak, ez akomplejauek, eskapaten dauina problematik. Eta jentiz jakitxiakola. Zeu zer diferenti gara. Eskara estrukture bat, eskara partido bat. Voluntaizo batzuk bermiotarrak batun zienak 2015 elezino batzutan defenditeko herrizen interesak. Tan simple como eso, eta ez duokin inoiz bez estrukturen soldata bat. Eta ez du itxiko guri holan edo segaz konparaten eta edo zer esaten. Eskerrik asko.